Bueno, azararen 6, astelena, nahiko ilune, ze goiza nahiko argizi izan da, nahiko. Baina arraztiren, ointxe justuan euri jasa derra, eta ja egune galdutate mondot, eta baina, zera, pero nabajaren abesti moduen, baztan, bizitzak sorpresak emoten dutuz. Eta hona hemen, zerako sorpresa. Ia gehitxo dozen. Ikusten da dana dela, atzoko gatik eta bero pitime falta jakiela. Ez diez asko azten. Bueno, ointza ditutu dana. Hau erdi janda da, hori apurbet. Ez dizu handize, baina, tira. Baina ikusten da gehitxo dozela. Hemen zera dauz, arrotarizek. Hor bebai. Hor beste bat. Zeuzer mugitan da. Oin, zein neurritan hasiko diezan, freskotxu dau. Hementxe beste bat. Ez diez neurri handikoak, baina, batzu desentiek. Eta pure janda dauz, eta normalen janda dauzenien asko iaz diezazten. Hemen betxikitxu batzuk, hori ikusten da. Hau janda dauen hartukot, baina janda dauelako, eta bestiek bertan dauzela. Hemen beugeri, txikitsuek, ia bizerko zeu zer dauen. A ber, iazten diezan. Ez dakite ni oso... Enaz... Hemen bebai. Lar txikitzek izartzeko. Janda ez baduz bintzat. Hemen bebai. Eta emoten dugu gehitxo dozera. Zera, basoaren bakarrik eremu zehatz baten dauz. Eta baina, tira. Eta gaztein arbola honen azpizen be, nahiko txikitsuek askotxu. Ikusko dugu horreantzien, zer dauen. Eta hau izango da hartuko den bakarra, okerra zidalako eta hori izdalako hasiko. Eta horra horrien bebai. Ia, bizarko zer dauen, ikusiko. Hauze da gorko emaitza. Azkenien, tira, oso pozik izan, noben itzoten inonik inora, egon gozanik ezer. Nik askotan benetan, adituren bategaz edo komento berko nuke ze. Ez dakite, askotan, retikulatu zanen eta edulizen artean, zelako bereizketain aldan, benetan. Batzutan argi dau, nabarmena da, baina bestatzen, bardin da. Hauze izan da, aurkoz.